Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, sustatuko lagunak perrest, irrati bidez entzungai, Twitch bidez ikusgai saio hau, ostegunero. Sustatu.eusen dauden albisteak aukeratzen ditugu, eta hementxe kontatzen ditugu. Luistxo Fernandez, egunon. Egunon, Zer moduz? zu baino abotzo hobearekin gaur, esatariago. Bai, esango Zaindu, nuke. zaindu. Bai. Bueno, Bueno, hemen gaude, Euskararen astean, hori da. Euskararen eguna eta kulturaren asteburuaren artean, Durangoko azokara Bai. begira. Eta, bueno, horretaz informatu dugu motorrak berotzeko pixkat sustatun, eta uste dut horren errepaso batekin edoaz gaitezkela, igual, ez da? Bai, ondo, ze atzokoan izan genituen Gerediaga elkartekoak gurean, Ah, eta kontatu ziguten berrikuntzak badaudela, 60. bai, azoka dela, bai. eta bueno, hola, zerbait eventon bat edo zerbait egite aldera, berrikuntzak ekarri dituzte Bai. Orduan, azokan. berbagailuaren kontua aipatu zenuten atzo, ez dakit Ez, pixkat. aipatu zigun, ez. Bueno, pues Bakarrik hori zela berrikuntza bat, eta listo, bai. bueno, pues horrekin hasiko gara. Vale. Bueno, Mhm. Durangoko azoka asteburuan esan dugu, baina bihar ostirala ikasle eguna Mhm. izaten denarekin zabalduko dute. Eta eta baita ere, bostean bihar bertan irekiko da Gerediagakoek esan dizuten berrikuntza horietako bat. Edo, bueno, Mhm. gehitu 60. edizioan honetan gehitu dioten gauza bat. Eta da, berbagailua izeneko atala. Ahotsenea izan egoten da musikarako, Bai. kabia digitala eta hori ere itzeiko dugu pixkat Mhm. gutxi barru, sortu dute berbagailua podcasten esparrurako. Ze Bai. badakigu, azkenengo urte hauetan podcastak euskaraz biderkatu direla, Mhm. eta kalitatez ere hasi, esango genuke, ez bakarrik kantitatean, eta adibidez, iazko, aurten ez, baina iazko Ricardo Arriguesarietan komunikazioa podcast bat zan, eta kasetaritza ere beste podcast bat zan. Bai. Eta nominatuetan ere podcastak eta hola. Bueno, berbagailua izeneko atal hau irekiko da, bihar. Landako gunetik gertu dagoen espazio batean. Aha. Kale nagusi bat dagoan, ezagutzen duenak, eta eliza bat ere badago, pixkate herrira joan da kale nagusi horretatik, Madalenaren eliza topatuko duzu, bestela pentsatzen dut mapa, egitarauarekin ere horren mapa eta hola egongo dala, iristen Bai. denontzako. Eta ez da espazio oso handi bat, baina erakusketa baino gehiago izango dira podcast Mhm. hauek, egin egingo dira bertan. Ah, zuzenean. Bai, uste dut, edo akaso batzuk grabatu, eta, bueno, danak bideo podcastak dira, gaur egunean, Ja, bai. hori ere uste dut komentatu izan dugula hemen, eta, bueno, badakigula da, no? Gaur egunean podcast bat da, baina, bueno, gero YouTubera edo dena delako Bai. erakundek igotzen du bere bideoen artera, eta horixe dira podcastak, ez? Mhm. Eta hasiko da, Durangoko azokak berak bihar ez da normala izeneko podcast batekin, eta da ikasleentzako tailer bat. Eta Aha. ingo dituzte txanda batzuk goizean, eta gero, hasiko dira, beste ekoizle batzuek dituzten irratiek, gehienak, ikusiko dugu, Bai. Bizkaia irratia bihar irakurrieran izenekoa aurkeztuko du arratsaldez. Bilbo Hiria Irratiak ere beste bat hola irakurketarekin zer ikusi duena, liburuen errepublika txikia. Bueno, pues hauek Mhm. dira programak, nik uste dut, eta, bueno, gaur egunean programa bat egiten da, eta gero, enlatatzen Bai. baduzu eta formatu ematen badiozu, pues podcast bat ere bihurtzen da, ez? Eta, urrengo egunean, EITB ere egongo da, badabil izeneko bat da Durangoko Bai. azoka, hola, hori da Durangoko azokaren podcasta, 3. Mhm. urtean daude aurten, Bai. eta hori ere bertan egingo da, hori biharrez bakatu, abenduaren 6ko egitaragoen izango da, Larunbatean. eta berriketan ere berriak ateratzen duen aktualitate podcast bat izaten da
bost 10 minutukoa egunero, baina 55 eta zuzenean egingo duke ikertu biak, podcast biak egiten du berriarentzat, Bai. eta hori goizeko 11etan. Mhm. Eta abenduaren 6an, naiz irratia, kontatzera noazu podcasta. 11 telebistak, musika zuzenean. Eta abenduak 8, Goiena telebistaren Sona Mhm. saioa, eta Euskal Herria irratia Iruñeko irratiaren Flop Kultura. Hortxe. Bueno, begira. Eh, Doako azokan bilatzen baduzu egitaraua hainbeste gauza daude, baina bueno, Bai. eta sustatun zerrendatxo baten jarri ditugu eta nola iritsi ere toki honetara Mapa ere batekin bai. jarri dugu. Bai. Mhm. Primeran, bueno, hau aipatuta, esan aurtengo berrikuntza dela, berbagailua, Hori da. baina urtero martxan dagoena kabia da. Bai, honek ez dakit 10 urte izango ditugu. Ama, nik Edo uste baietz. hortxe, hortxe, Bai. hortxe, ja espazio digitalak bi A abilduarekin idazten da, eta hau ere bihar hasiko da, ikasleentzako kontu Mhm. batekin, ikastaro lantegi bat, bideo mapeak eta Martin Etxauri Zainz de Murieta, artista eta irakasleak emango du. Mhm. Hau txo da sareetan, txo galdera ikurrekin Bai. eta txo. Bueno, hori bera. Eta beste gauza batzuk, egin txap izeneko jolasaren ingurua. Pixkat, atal digitala Bai. eta Bueno, orokorrean ere, aurten nola ikusten duzu, edo zer da gehien edo nora hurbildu dira gehiago? Ze, karo, teknologiaz eta hitz egiten dugunean, arlo asko daude. bai, bueno, gauza didaktiko pare bat badaude, Vale. Wikipediaren ikuspegitik adibidez aurkezten da Wikikasi izeneko proiektua. Mhm. Ikusgela hau ere Bai. ikasketara zuzendua. Eta hemen orain dela gutxi aipatu izan dugun Euskal Herriko historia 100 objektutan, Bai. eta hori, eta utzidazu ikusten, mainguru edo solasaldi serio bat kenduta, adimen artifiziala Babelgo dorrean, hitz zentroko Mhm. irakasle batek edo ikerlari batek emango duena, Ander Barrenak, gainerako, eta liburu aurkezpen bat hau ere Wikipediarena, Bai. gainerako gehiena didaktikoa ez, nola da itzal, jolasarekin zerikusia ludikoa. Ludikoa. Gamer Esango mundu hori. hori da. Bueno, gamer eta beste kontu batzuk ere, igual hain game bideojoko ez dianak, Ja. baina aurrentzako, Elika On, Don't Anger the Boss, The Last Cage, izen batzuk Mhm. inglesez ere bai, beste rolerako joko bat, itzaurrea soinu esperientzia baten inguruan, Mhm. abenduaren 8an, azkenengo egunean, Bai. gamer gela, hori ja bai izango da, gamerren espazio Mhm. game erauntziak eta rolariak izeneko taldean artean, eta beste ze joko edo saltza daude, bueno, taxaniaren berpizkundea. Hau, Bueno, hau bai, a ber, aurkezpena zer behar ezu? du. Bai, Taxonomiaren inguruan hemen hitz egin dugu, bai, probatu genuen, bai, eta Luis Jesucristo bez, Fernandez, zu bai, zeu izango zara Durangoko azokan, bai, bai, hau eh, aurkezten, bai, berpizten. jente asko jungo da, ni noan egunean, segurazki. Konta iguzu, ze Ni- berpizkundea da. Bai, bueno, Taxania bere garaian izan zen proiektu bat, mapena Mhm. eta hola, hiltzan, Bai, bai. berpiztu zen, baina Mhm. berpiztu eta 2 egunera, Jesucristo baino berriro hiltzen. Baina, bueno, hala ere, orain berriro berpizten da. Ja, Vale. honezkero, Jesucristo berak baino, eriotza eta berpizkunde gehiago baditu. Arek bat Mhm. uki zuen, eta guk bi berpizkunde honekin. Bueno, eta, bueno, pues, erakutsiko dizut pantalla Bai. baten, arratsaldeko 6etan, Mhm. kabia espazioan, larun batean, abenduaren Hori 6an, da. bertara demotxo bat ere egingo dugu, Mhm. baina, Bueno, bueno, gogoratuko dugu mapaen jolas bat hori da, zan. Ah, bai. bueno, hor daukazu, bale, primero. Hori da, Bueno, ba, bagoaz hemen dauka pixkat. pantalla argazki batzuk, jokoan ez Mhm. gara sartuko, probetan dago, baina, bueno, Bai, ja, bilatzen duenak eta taxania.comen instalatzeko aukera badago, aukera badago. Mhm. iPhone edo Androidetarako, eta, ba, bueno, pues,
Leno Street View eta Google Mapekin zebilen Googleen produktuekin, Bai. eta horrek eragin zigun halako Ah, ustekabeko vale. gastu bat, eta, bueno, Mhm. ordezkatu dugu argazki finkoekin. Aha, Hemen ikusten da. Baina toki bat argazki desberdinekin. Orduan badago vale. mugimendu hori Ados. egitea Google Street Viewn, bueno, irudi biribil bat hola dantzan Bai. jartzen duzu, baina hemen bai, Mhm. toki jakin baldin bada, alde batetik, bestetik, igual kontrako ikuspegia, Mhm. eh, pistak ere badaude, kartel bat dago adierazten Vale. dizuna zer herri dan, bueno, jakin behar da, non dagoen Mhm. Doni Bikendi Arana kartela jartzen badu, adibidez, ez? Eta, bueno, pues Euskal Herriko mapak eta mundukoak ere bai. Eta mapetan ere aldaketa dago, Mhm. Open Street Map izeneko Ah, azpiegitura vale. bat jarri dugu, Mhm. euskarazko toponimiarekin, baita ere italian zabiltza bada, Erroma erekin hasten da, Ah, begira. eta Euskal Herriko, bueno, bi toki aurkitzea da, gakoa, Mhm. GeoGuessr estiloko joko honetan, eta Euskal Herrian, zazpi probintzietako Bai. mapa marraztu batekin agertzen da. Eta orduan, ordezkapen bat egiteaz gain, irudietan eta mapetan azpiegitura libreagoetara, ala beharrez, Mhm. baina bueno, ondo dabilkigula uste dugu, Google atzean utzita, gehikuntzaren bat ere egin diogu, Vale. saritxo bat behar zuelako, behar zuten erabiltzaileek ireki eta itxi eta, bueno, pues, Ja. erdi gaizki geratze horren ondoren, eta da, zuk zeuk proposatu tokiak jolasteko. Ah, begira. Aplikaziotik bertatik, aukera bat dago, norberaren profilean daude partidak, norberaren Mhm. profila, eta gero tokiak. Eta tokiak plus batekin gehitu ditzakezu. Baina, egon behar zara in situ. Ara, Bai, begira. ez du balio Googleetik hartu galeriatik, zure bai, vale. galeriatik pasatu dizuten zerbait kargatzea, behar du Mhm. bertan, orduan geokokapena aktibatzen da Vale. mugikorrean, Aha. eta argazkiak bertan egin behar duzu, eta zureak dira. Eta baimena onartu behar duzu, erabiltzeko, berrerabiltzeko Claro. baimena, Mhm. Taxania jokoan, eta baita ere, bueno, beste baldintza batzuk, Wikipedian ere berrerabil daitekeela, ze Vale. pentsatu dugu, Wikipediako irudiak hartzen dituenez aplikazioak, ez bakarrik norabide batean, baizik eta bestean ere, ekarpena egin. Vale. Orduan, Mhm. ezin da zuri pasatu dizute oporretako argazki batzuk, Claro. Hawaiiko hondartzenak, eta toki hori ezin duzu zuk gehitu. Parte. Baina oporretan arabazoaz, eta bertan bazaude, palmera artean, orduan bai bertatik kargatu Ah, ezkero. begira, begira. Ze curioso. Eta bueno, momentuz dago halako lantzamentu erdi Vale. isil baten, eta Mhm. ez dugu Durangon ere fanfarria asko egingo, bueno, jenteak, Probak. baina hortxe, erdi probetan dago, baina irekita dago, eta, bueno, Ze ondo, ze laster ondo. gehiago. Bueno, primeran, Luisio, esan bezala, Durangoko azoka bihartik aurrera martxan, zu zeu larunbatean egongo zara, bertan, Bai, egun hartan eta esan bezala jente asko joango da. bai, igual bai, Bestetan ere, bestetan igual. ere. 6:30 zazpietara gutxi gorabehera, tartetxo. Vale, bai. Bai, Bazatoz? bai. Ez. Ez. Oh, lastima. Ez dakit inoiz elkartu garen, Ja, bueno, anaiz. igual adostu beharko dugu. Ondo ezagutzen dugu elkar. Bai, bai, Laster bai. ikusten gara, baina Gero ezingo dugu esan desbirtualizatu garela, ze uste dut, hau ere, hain birtuala ez dela, astero hemen elkartzen claro. gure Bai, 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 bai. entzule eta ikusleekin. Baina, bueno, Bai, vale, bai, bai. beste baterako. Begira, agian proposatu dezakegu, bideo podcast zuzeneko bat, edo halakoak sustatun, edo, bueno, Hori da, orain berbagailua dagoela, igual datorren urtean, proposatzen dugu sustatu eta segure sustatu egotea. segura egitea Bueno, bertan. guk Hala, bota ideia, egingo bueno, dugu. asko falta da, baina, bueno, vale. Vale, Iritsiko da hori ere. apuntatzen dugu, apuntatzen dugu. Bai, bai, bai. Primeran, Lucio, eta gaurko saioa amaitzeko, Interfarce okerren katxondeoa. Bai, izenburu horrekin atera dugu Zer da hau? artikulu bat, munduko txapelketa bat ikusi genuen, Mhm. eh,
interfaze txarren munduko txapelketa. Badux LOL izeneko Vale. garatzaile batzuek, ondo Bueno, pasatzearren edo. gauza Bueno, alditxo, interfazi zeri deitzen diozue? interfaze da ordenagailu batekin, pantalla batekin Mhm. eragiteko eh, diseinua. Vale, ados. Hau da, hemen menu baten bidez aukeratzen duzu data, Mhm. edo sartzen duzu data zenbakiekin, Aha, edo zure e-posta sartzen duzunean, adibidez, validazio bat dago, bai, edo, bueno, ez, aukera, orrialde eta funtzio baten diseinu praktikoa, bueno, dana da vale, interfazea azken baten, pantalla bai. bat, beste pantalla bat, Mhm. hori garatzen da, ez da bakarrik diseinu grafikoa, baizik eta interakzioa ere bai, eta Vale. interakzio horrek atzeko ordenagailuarekin daukan harremana, datuak sartu, datuak lortu, bueno, Mhm. Vale, interfazea da horixe. Bueno, orduan, hori jakin da. bat UX, user experience terminoa erabiltzen da, interfaze baten erabiltzailearen esperientzia ona eman behar du Aha, interfaze batek, hori suposatzen da, baina honek bat UX, interfaze erabiltzaile esperientzia txarra egitea vale. da kontua, txantxa bat da, eta Zer da ikusi munduko, duzuena? munduko txapelketa honetan, gainera, aipatu dudan kontu bat egitea zen kontua. Data aukeraketa. Aha, Data aukeraketa ere euskeraz egoten dira desastreak. bai, Espainolez sartu behar duzula, eta bai, edo urtea osoa lehenengo, gero sartu behar hilabetea. duzu, eta sartzen duzu barra bat, eta ez du balio barrak, behar du marratxoa. Bai, Eta espainolezko ordena alrebez da, eta estatu batetakoa hori are aldrebesago, eta, bueno, pues, saltza horiek, ez? Eta, aha, inglesez egin dute, eh, esango dut, date, hori, ez? Data aukeratzeko proposamena. Eta vale. irabazleak hartu du inglesezko date hitzaren zentzu bikoitza. Eta da, date bat inglesez da zita bat, Zita, hitzordu vale, bat. Eh? vale, Bueno, zita erromantikoa edo rollo baterakoa, bai, hori da, ez? Dating da aplikazio horiek Tinder eta bai, kaixo maitia zena, eta horretara begirako aplikazioa. mhm, Eta orduan, irabazi duenak, eh, ikusiko partekatu dugu, vale, The Perfect Date Picker. Data date bat aukeratzeko zera. Orduan, eguna, hilabetea eta urtea. Erraza aha, ematen du, bai. baina klikatzen dut egunean, eta Tinder bada. Ostras, Pentsa igandean geratu nahi dugula. Igandea abenduak zazpi, 2025. Ez du zentzurik. Sortzia ez da. Fuera. Fuera. Seia ere ez da. Hogeita behatzia ere ez da. Pentsatu amabia aukeratzen dugu. Amabia a bera, aukeratu match dugu. egin duzu, ez? Batxe Vale. egin dut amabiarekin, baina ez nahi nuen, oin hilabetea. Ai, ama. Bai, ama, ez, martxoa ez da. Random da, gainera ez daude ordenean ere. Bueno, otsaila aukeratuko dugu. Vale, ados. Ez, Sí, abuztua, venga, abuztua. vale. Eta urtea are absurdoagoa da. Jakintazu, vale, Tinderrean vale. bezala, aukeratu, agartu arte, 2025, 2029 agertzen zaigu, 2030, 2013, iragana, eta Ostras, baino. Ez, 2029. marketingerako Horre ingo dugu topo, apenas estoy 2089ko abuztuaren 12 egingo dugu topo presentzialki, grabatzeko zuzeneko bat, baina vale. biak elkarrekin fisikoki. Pues, bueno, Bueno, pues, teknologiarekin edozer gauza, bueno, txorakeri bat, baina grazia du, eta, bueno, beste Bai, disparateren bat ikusteagatik, bueno, bai. da, eh, Bueno, hau baina hau marketing lanerako eta halakoak, propaganda egiteko ez da txarra, bai, hori da, eh? uste dut, azken baten, interfaze txarrak antolatzen dituen diseinatzaile eta programatzaile batek, demostratzen du, Ez da lain txarra. hori da gakoa, Vale. eta, a ber, beste zerbaitekin osatzeagatik,
A ber, utzidazu ikusten, sartuko gara baten baten. Eh, A ber, a ber, hau partekatuko dut. A ber, asmatzen duzun zer egin behar dan hemen. a ber. Zure Mm, jaiotza data aukeratu behar dugu. vale, Sartzen naiz hor, ez da sartzen. Ez da ere. ea Em, ba, ze uste duzin behar dela. Submit, ez errez. vale. Ez dugu zer kargatzen dute. Hor dau Biribil bolatu bat. beltz hori. Ah, makina! Wow, Txanpon jalea, txanpon jalea. Zutako balio. Iep, makina bat da. makina ba. Epala! Ostras. Ust, Hemen bai egon daikezula bai, denbora gainera ez luze. da euskarazko ordena ere, euskalo. Uztailak 17.979. Norbait jaioko zen. Ostras, ze ona hau ere, eh? Bueno, pues, hoxe. Begira. Este, Bueno, kuriosoa. bai, Estekak batzutan, jarri dituzue bai, lehiaketa osoa, bai. Non eh, izan da hau? Edo mundu Eh, mailakoa da? bueno, webgune baten, Ah, ez dakit, webgunean. ez dakit, Ah, internet bidez, ez dut uste vale. fisikoki gara elkartu dianik. Eta bueno, Ez, baina artikuluan nork bultzatu du, no, beste zutik. gehikuntza bat gaitu dugu, orain dela urte batzuk zuten soinu soinu interfazea, baina data aurkeratzeu beharrean soinuaren aukeraketa. Hau da, Ah, vale. volumen aukeraketarea Ah, eta hor ere disparate, disparate, ostras, disparate batzuk. ze ona, ze ona. Bueno, hori Bueno, bideo batean merezi du, jun sustatura, eta okit. hori da. Ba, Lucio, mila esker beste behin gurean egoteagatik, eta ondo pasa. Datorren astean, a ber, Lana daukezue, baina ondo pasa. Durangotik zerbaitekin gatozen. A ber, Ikusiko dugu. ondo izan. Bai, hurrengo aste arte. Agur.